udalak eskaintzen duen doako zerbitzua, 12-17 urte bitarteko gazteei zuzendua, eta bertan ekintza eta baliabide ezberdinak aurki ditzake. Udal zerbitzua da, doakoa, segurua, eta beraiek etorri daitezke bai bakarka, bai lagunekin, bai taldean, ba, beraien aisialdiaz modu hezitzaile batean eta eraktibo batean gozatzeko. Zeukera eskaintzen ditu gaztelekoa, ba, gaztelekoak zaletasun jogatzeko aukera ematen du, gero kezkak eta bizipenak ere partekatzeko aukera bat, lagun berriak egiteko, lasai egoteko eta baita hezitzaileekin ba, batera egoteko egun eseguru bat. Guk ekintza ezberdinak eskaintzen ditugu, gehienak daude oinarrituta gazteen zaletasunetan eta kontutan hartzen ditugu tratu onak. Guk jartzen ditugu ekintzak edo saiatzen gea behaien zaletasunetan oinarritutak, baina ere bai ematen diogu aukera behaiek erabakitzeko ze ekintza nahi dituzten. Egiten ditugu gaztelekuan ekintza horiek eta ekintza garatzen den lekuetan. Eta, bueno, gazteak eta jakiteko ze ekintza dazkagun eta hilabetero ateratzen dugu egitaragua, non jartzen duen ze ekintza dagoen egun bakoitzean. Ekintzaile proposatzeaz gain, gero beraiek ere beste baliabide bat daukate gaztelekoan. Eta orduan, ba, guk egiten duguna da, programazio egitarau hori bai gazteleguko sare sozialetan jartzen dugu, bai Instagramen edo bai Twitterren, eta baita ere jartzen dugu gaztelekoan bertan, kanpoko paneletan eta beste herriko panel informatibotan. Eta gero bertatikan informatzen dugu egitarauan egin ditugun ekintzen ba, detaileak. Erabiltzen dugu pixka bat gazteekin beraikin ere harremana mantentzeko eta beraikiren igual gaztelekura nahiz da ez gerturatu izateko aukera baita ere ikusteko bertan zerriten dugun edo komunikazio kanaloa da. Gerturatu Hernaniko gaztelekura, ezitzaileak ezagutu eta espazio bai ezagutzera. Txantxiatikan ambulategira bideko aldapan gaude kokatuta eta asteartetikan igandera gaude irekita.